Bizian parte handi bat. Dena ez dizut esango. Familiak kontatzeu ez da, asko baino. Gustoko lantokia. Maria Dolores Leun da, 3. mailan ezagutu nuenik, edo nerekin hasi zenean, 3. mailan lanean haitu zen, talde handi bat zuen, eta guztiz kementsua zen. Maria Doloresekin etorri zen, nik uste beste ikastetxeetan praktikatzen zen beste mota bateko irakaskuntza. Ez hobea eta ez okerragoa, diferentea. Ues Argentoa. Piskat maestra klasikoen pixka bat eredua jarraitzen zula, eta alde horretatik bazeukan karakterra ere gogorragoa, sendoagoa zuen. Estriktua zen, neuz dezoneako. Nik uste ikaragarri gustatzen zitzaiola erakustea, oso ondo erakusten zuela, eta nigandik onena ateratzen jakin zuena. Indarra, autoridadea, maitasuna. Egia da, askotan, ikasketetan eta hain ondo edo ez joaztenak, igual, esperientzia igual ez zutela hain hona izango Maria Doloresekin, ze alde horretatik egia da, agian egiten zitula ere berizmenak, ezta, edo berizketak. Ibiltze zigula denai, baina zuzen, baina oso asko maite deure bai, asko. Oroar, arrazoi desberdinengatik ahulagoak zirenak, arazo gehiago izaten zituzten integratzeko, barneratzeko, talde lanetan eta elkarlanerako eta lotzeko, ezan halako ahaleginik egiten. Eta gauzak oso argi zituenak eta horrela adierazte zituenak eta transmititze zituenak. Bai, txotxolas deitzen zigun. Personalidade aldetik ez nintzen largo horregia eta orduan batzutan pixka bat sufritu egiten berarekin. Pero nik badakit asko maite zigula eta berarentzako bere seme-alaba bezala ginela. Ikarazti zuten emango errespetoa, behar bada errespetoa bai. Nire amonan lagunezala. Eta orduan kontu guziek amonai esatez zizkion. Orduan ez zion sekretoik. La densidad del agua es 1, eta hori ez genekien eta kopiatu arazi zigun ustez beha izan zala 100 bat aldiz, eta horiz sekulan noski, etzaigu astu. La densidad del agua es 1. Eta hori zan, ati okerrena. Harri indizkeunak, sartze zen, eta gelan eta denok isildu behar genuen, beti bere semea antzeon Iñaki gauzak egiten, denok parrez, eta beti zigortuta bukatzen zuen. Ikastolatik atea, eta nea manetxea guteuen kafesne hartzea. Mertxe. Gaurre, ez dakita, nola zenbat denboa aguantatuko eten nola, egunero etortzen zen. Gaixotu eta ikastola ezun. Eguardin ama etorri, eta esan, gaur zure gelako lagunak azterketa auki dute, bazkaldu eta sukaldeko maien, lentes konbexas eta reflexion da olako gaiakin azterketa hainun. Eta 8. maila iritsi arte nire kate bakarra hori izan zen. Gero eta okerrago, gero eta gehi ikoste genuen, eta ikasketa horiek izate dituen Maria Dolores izorratzeko, apropos gainea. Eta gogoratzen naiz, asko arpegiratzen zigula, oso gogorra ginelagu gazteok irakasle bezala. Ama izandakon bigunduko ginela eta xamurrago izango ginela ikasleekin. Bea nausi, uentzean, klasen, baina tarteka hor izpi bat ikusten bagen zaga! Eta, harrek agontatu zin, harrek dauzke bizkarra garrek. Izan zen lehendabiziko aldiz guk buruz ikasi behar izan genula testo bat fotosintesisen buruz, eta guai izan zen niri markatu zidana. Horrez, zablazteko belarrondoko ituen, eta minik batezian soinuk zablazteko baino. Eta nahiko resitutan honi, nahiko jasanota.